duteko, bai, horre sartuko gara,
normal, hemendik. Bale, mesela. Bale. Bai. Bueno. Egunon dan hori. Udalbatza eratzearen ekitaldiari hasiera eman behar diogu, eta horretarako lehenengo osatu behar duguna da adin maile. Mai hori osatuko lueke Jesus Mari Tellería eta Kepa Zebalek. Eta mesedez etorri deitzela ona aurrera. Eso, bete pestalde jarri. Bueno, hori maile eratuta, lehenengo lana da, kredentzialak aurkeztu dituzuen kredentzialak bat atostela, hauteskunde batzordea bidalitako zerrendarekin. Bat atoz, horri paso engo dugu. Urrengo pausoa da, karguari zin egitea. Horretarako, ni behin irakurriko dut zin egin behar duzuena, eta izenak esan ala, adieraziko duzue, zin egin dezuela, eta esertzen joango zeate dagokizuen lekuetan. Zin egiten duzue, edo hitza ematen duzue zuen kontzientzia eta orearen gatik, zinegotzi karguaren betebeharrak zintzo beteko dituzuela, erregearekiko leialtasunarekin eta konstituzioa. Estatuko oinarrizko lege den aldetik bete eta betik araziko duzuela. Gorka Artola. Legiak ala behartuta zeintzen dut. Eta zertzen joan. Ainhoa Lete. Legiak ala behartuta zeintzen dut. Aitor Narbaiza. Legiak ala behartuta, bai. Maite Usabiaga. Legeak ala behartuta zeintzen dut. Aitor Aranzabal. Legiak ala behartuta zeintzen dut. Ziortza Marzan. Legiak ala behartuta zeintzen dut. Markau, Jesus Mari Tellería. Legiak ala behartuta zin egiten dut. Olatz Manuel. Legiak ala behartuta zeintzen dut. Marker Azkargorta. Legiak ala behartuta zeintzen dut. Eider Usobiaga. Legiak ala behartuta zeintzen dut. Mikel Lete. Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Vale. Maite Agirre. Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Martin Etxaniz. Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Irune Galarraga. Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Kepa Zebal. Legeak ala behartuta hitz ematen dut. Joseba Elosua. Legeak ala behartuta zeintzen dut. Eta Alberto Alonso. Hitz ematen dut. Vale. Bueno, ia udalbatza eratu da, eta orain urrengo pausoa da alkatea aukeratzea. Horretarako beraien burua hautagaitzat aurkeztu dezakete zerrendaburu izan diren guztiak. Orduan galdetzen dizuet, ea zuen buruak aurkezten dituzuen alkategai izateko. Neure burua aurkezten dut alkategaitarako. Guk ez dugu aurkezten. Nik ere ez da. Bueno, alkategai bakarra daukagu, eta danot daukezue zuen aurrean,
paper bat eta kartasal bat, non idatzi behar duzuen, nori ematen diozen botoa, edo zer... Zu kontatu. Ni kontatu behar. Nik jaso. Papel zurien. Papel zurien. Abstentzioa. Abstentzioa, bueno. Abstentzioa. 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 Gorka Artola. Gorka Artola. Gorka Artola. Abstentzioa. Gorka Artola. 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 Amarralde eta zazpiaztentzia. Zazpiaztentzia. Horrekin izan. Gorkak lortu ditu lamarra. Gorka Artolak 10 boto bere alde, aurkakorik baterez, eta abstentzioak 7 izan dira. Beraz, alkate berria Gorka Artola izango dugu. Zorionak.
orain, kargu hartzeko, karguari zin egin behar dio. Zin egiten duzu, edo hitza ematen duzu, zure kontzientzia eta ohoreagatik, alkate karguaren betebeharrak zintzo beteko dituzula, erregearekiko leialtasunarekin eta konstituzioa, estatu oinarrizko lege den aldetik, bete eta beteareziko duzula. Legiak ala behartuta sinitzen dut. Beraz, ja, bada herriko alkate, eta horien adirazgarri den zumbitzezko esteia emango dio Jesus Mari. Bueno, eskerrik asko danoi, benetan oreoa da. Eta ongi etorri danoi gaur ekitaldi honetara, udaletxera, gudanon etxera. Gaurko hau tramiteko eguna dela ulertu leike, baina hori baina askoz baizo da niretzat. Egiz esan da bizipen bat, baina goitxo sortzen dozt, 4 urte berandu hau kargu hartze ekitaldi honetan errepikatziak, eta horretan hausisa poza da. Pozik nago, oinara 4 urte abiatu ginoan bidiari jarraipen emoteko aukera eukiko dugulako. Beste behin guregan konfiantza jarri dozuelako. Eta egin dugun lanak frutuak emon dituelako. Egiz esan da 4 urtean gauza asko indogu, baina ez da gaur horrez errendatzeko momentua. Baina aurretik esan duten moduan, horrek eitzeko moduan, jarri nahiko nuke bereziki begirada. Izan be, egin dugun bidia, eta horrek emon dituen emaitza konpartidua die. Taldelan izan data guria. Taldia modu zabalenean ulertuta. Ez da izan hemendik, udaletxetik udal gobernua bakarrik indakua. Lanerako prestegon zaten mota guztietako eta herriko txoko askotako eragile eta norbanakoak izan zaitxuegu bidelagun, eta emaitza danon izan da. Uberan, Zubitzan, Osintxun, Masterrekan, Labegaraietan, Bolun, dendarixekin, kirolarixekin, hezkuntza munduko eragileekin, zaintzan diarduen emakumiekin, jubilauekin, gaztezen helduekin, herritxarrekin, kalian bizi dana udaletxean landu behar dugulako. Herritxarrendako lan itzen dugulako, danon hobe beharrerako lan itzen dugulako. Eta ezinbestean sortzen da ostorrek beste sentimentu indartsu bat, eskertza. Eta momentu hau eskerrak emoteko aprobetxau nahiko nuke. Azteko, eta proiektu hau gozatzen azteko ezinbestekoak izan zaten EH Bilduren proiektuan sinisten duzuen lagunei. Babes eman dozku zuen hoi, modu baten edo bestean, azken astietan, edo baitza azken urtietan, gurekin egon zaten hoi. Eskerra baitza modu baten edo bestean, urte honetan gurekin lanean jardun dozuen danoi. Pertsona asko izan zate, eta ezinezko alitzak edanak aipatzea. Baina zuen baimenakin eta udaletxeko pleno aretuan garela aprobetxauaz, batetik udal langileak aipatu neko nituzke. Zuen lan barik, ez litzake eta posible izango edozein gobernuren borondate politikoa usatzaik. Bergadetako langile, eraikindak kale garbitzaia, administrari, teknikari, informatikari, komunikazio arduradun eta abar luze bat, eskerrik asko da noi. Eta bestetik, aurreko 4 urtetan udal bat osatu daben pertsonak, eta gaurtik aurrera osatuko dabenak aipatu nahiko nituzke. Hor zate batzuk, eskerrik asko nagore, Ekaitz, Kristina, Juan Luis, Juanjo, Itxasne, Angel, Lander, Ester eta Elenai legealdi honetan induzuen ekerpenagatik. Eskerrik asko baitza datozen 4 urteetan laneako konpromiso hartu dozu honei. Maite, Aitor, Jesus Mari, Olatz, Markel, Eider, Mikel eta Kepari. Eta nola ez aurrekoan egon eta jarraitzuko duzuen Ainhoa, Aitor, Ziortza, Maite, Martin, Irune, Joseba eta Albertori.
Lana handia daukagu datozen urteetan, ardura handia hartu dugu, eta konfiantza dauka zintzo jokatuko dugula gure artean Bergaran bizikalitate hobetzeko eta Bergara bizitzeko gero eta herri hobia izan dein. Eta Bergarar danentzat egingo dugu lan, boska emon dozkuen ontzat eta emon ez dozkuen ontzat, bizitza osua hemen daroren antzat eta etorri berrixantzat. Bergarar danok eitzen dugu eta herri hau. Eta konfiantzaz nabiela, oso pozik nago gaur Bergara gobernatuko aben taldean ere inguruan ikusitza. Talde sendua, jantzixa, herrikoia, konpromisuz betia, gauzak ondo itxendak ixen taldia ikusten dutelako. Arazo handi eta txikixi irten bide emongo dotzana. Ekipo handixa daukagu erronka handixei erantzuteko. Presgare eta ingo dugu. Eta erronketako bat, izango da zaintza eta zaintzaz berrabitzen dugu azken aldixan sarri. Pentekoste jaizen hasieran zaintzan jarduten daben emakumiek esandako hauzetako bat hiltzaduta gelditzu jaten eta gorazi nahiko nuke. Ez da lehenengo aldixa entzuten dutena, baina bikotiak askotan esaten doztan moduan, kanpotik entzundakoan eitzen omen dut kaso. Orduan esan zan, gutako batzuk jaizetan ibilial izateko beste batzuk zerela etxian, egoitzetan edo beste leku batzutan, gure gertuko pertsonak zaintzen. Eta antzera gertatzen da, gaur hemen, konpromiso politikoak, konpromiso publikoak hartzen ditugun pertsonekin be. Ez da errezabeti alkate, gobernukide edo zinegotzi izatia eta etxeko konsiliazioakin bat itxea, eta herritxarrek meritu daukagu esaten dozkue, baina meritu erdixa baino gixau. Gutako bakoitza zaintzen gaitxoenera. Eskerrik asko, benetan gutako bakoitzan atzian dagon edo daren danei. Nere kasuan bereziki gurasoak eta Marini. Gure gobernuan iparrotza Bergara izan bizi ekin da. Eta bai, izan horri utzi nahi dutzagu, gure nortasuna indartu nahi dugulako. Alakoa galako, gauzak alase itzen ditugulako. Itzezkoa galako eta gana itzen dugulako. Bergaran biziga eta Bergara bizi dugu, eta Bergara bizixa nahi dugu. Udaletxean eta udaletxez kanpo. Herri proiektu badaukagu, herri eredu badaukagu, eta konpromiso herri proiektu hori gauzatzeko. Bergara feminista bat nahi dugu, euskalduna, ingurun atentoan dizerrespetuko da bena, gure ume eta itzona mona maitxe ditugu, gure gurasuak, ilusio handixa daukagu gutarren etorkizuna dien gazte ausartekin. Horre danak bizi ditugu eta horrekin danekin bizi nahi dugu. Horregatik, gure lehen azken hitza ekin da, bizentzutan gainera. Herritar guztiekin egingo dugu Bergara hobia, erekin gobernatzeko modu berrixa itxan, erabakisak hartzeko arrazoiak partekatzen. Bergara oposizioko kidiekin ingo dugu, eragile guztiekin, danon artean. Eta bai, bihartik aurrera gobernu berri hau ekin edekin jarriko da. Badakigu zer nahi duen, badakigu nola nahi duen, badakigu zenekin nahi duen, eta batezbe badakigu zertarako ekin behar dugun. Hau da, Bergara izan biziekin. Bestelako Euskal Herrixa eta Bergara maitxe dugunok ez dugu utzik egingo. Gora Bergara eta gora zuek. Mila esker. Este barik esan dakoa mila esker danoi etortzarren. Ez bakarrik gure taldearen izenean zoriontzea. Mila esker.